Ontzi batetik bestera, Peio García de Andoinekin. Bueno, zorionak. Mila esker. Bueno, zelan junda, estropada? Oso zaila izan da. Osa, tan dau, euki dugu, Santurtziko estropada, nik ez dut inoiz egin, baina, lehiaketa asko izan dugu, astilleroekin, lehen kalean zegoela, eta eraso izan ditugu, hirugarren larguan, Ez tarria lehortuta du, gure patroia. Epaiak ze esan dizu, Karamelu bat eman. Joateko, gure kalera joateko. Erasotzen ari ginen, astieroko kaleari. Eta, guretzat oso zaila esan da. Niretzako. Txanda garaipena eta posik ez da. Irabazten diogun bestetan doko behi. Eta, Bueno, gozatu, zorion. Esker. Urtrago eder bat eman, mesedez, gure patroiari. Ziaro, urratu eta lehorra du, horrek ez tarri hori.